este santuan joango altzara inora. Toki ederraskoak datozkit gogora, joan naiteke lani Kubara kongora. Baina egia esanien oainora. Zenbat sagardo behar dezu mozkortzeko. Saioa bukatuta edango det lepo. Baina bersotan nago ni askoz hobeto, alkolak ematen dit mila errespeto. Zer moduz dara mazu aurtengo krisia? Oso gaizki gaudela dago ikusia. Egon behar degula denok ikasia. Diro asko euki deguta da itxusia. Ta orain, objektu banari beste bertso bat adesteko. Altxatu mesedez hemen, zuretako objektua kalkulagailua da. Naiz azterketa beti eraman oso ondo ikasita, zenbakiekin edukitzen dut nik beti bai ikamika. Tazterketa ondo iteko, nik izaten dut irrika, gaurko honekin ondo joango, zainei bai matematika. Borka, zuretako objektua sagardo basoa. Aizu isiar gustatutzen zait, zuk egin dezun aukera. Itxura danez hartu didazu sagardo zale tankera. Alaxe naiz bai eta goazen, lehen bailen hau amaitzera. Eta guztiok kupeletikan sagardoa edatera. Zuretako objektua Eguzkitako betaurreko beltzak. Eman didazu esku artera, ta utzi nauzu trantzeko. Lotxarik asko ez daukateta, begi paretan jartzeko. Agian orain ikusten nauzu, ontzeko rifak saltzeko. Lehen pausoa izango da hau, modelon bat izateko.